Zorionak garaipena gaurko Lizarrako lasterketa honetan, Zirilo Zunzarrenen oroimenezkoa lasterketa gogorra beti bezala, eta iaz junior mailan lortu zenuen bezala garaipena lortu bezu gaur, nola junda? Eskerrik asko bai. Hasiatik oso azkar hasi gara, ze ez zen iesaldia egiten. Eta gero ja, sartu gara Aiozeko zonalde horretatik, eta ja grupetxo asko jundia dena apurtzen hasi da. Eta Lezaunen taldeakin erritmoa jarri du, eta Lezaun ondoren bost bat txirrindulari jungea. Eta ja, batea jungea, murun atakatu dut, bakarri jun naiz, eta korrez atzetik nire taldekide Unai Ramosekin Eraul goian harrapatu didate, baina gero muru bera atakatu dut eta bakarrik helmugora. 2-2 eta Euskadi bat zineten hor talde txorretan, badeginekin gutxo bera talde horrek bidea egitea zekaltela, baina, bueno, zaila zen horrelako bat, eta batez ere zaila da horrelako batean bakarrik iristea. Bai, azken finean, talde asko gaude eta talde bakoitza txindulari asko daukate, eta azkenean oso zaila da jutea, 2-2 eta beste bat, baina azkenean lortu dugu eta oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko.